Bueno, batez ere komentatzea lehenengo momentutiko e, ikerketa objektua oso interesgarra irutu zitzaigun, arrazoi ezberdinen gatik, baina nik bi azpimarratu nahi nituzke. Nahi konituzke, alde batetik, kontzejuetan parte hartze horrek, e, parte hartze formala eta informalaren arteko zubia egiten dulako, parte hartze politiko konbentzionala eta ez konbentzionalaren e, elementuak ditulako, eta beste aldetik ere parte hartze instituzionala eta parte hartze sozialaren joera barnebiltzen ditulako eta beste aldetik ere e, invisibilitatea eta, bueno, edo ikusezintasuna gatik, ez? Kontzejuen errealitatea ikusezina da, orokorrean, eta ez handia hundia da gorren inguruan. Eta emakumen parte hartze politikoarekin, ba, olako zerbait gertatu da, ez? Alase, tradizionalki alase izan da, eta oraindik arlo izkutuak ditugu ikertzeko, batez ere, batez ere tokiko mailan. Ez jakintasuna gatik, interesgarri eruditzen zaigu ere ikerketa aukera ematen dulako kontzejuetan gertatzen dana pixka bat asaltzea. E, kontzejuen e, kontze, e, funtzionamentoan esakontzeko, sak, eta beti ere emakumen ikuspuntutik. E, ikerketan, boizaskunek esan duen bezala, hiru e, irudimensiotan begiratu, bueno, sa, e, sakondu, dugu, eta horla egitaratu dugu, alde batetik ikusi ditugu presentziak, beste aldetik motivazioak eta beste aldetik estrategiak. E, presentzia kuantitatiboak, base emakumeek gero mentxu komentatuko du zakonki, zenbat emakume, ze kargutan, noizti, ze konseiutan, eta bar. Eta presentzia kualitatiboa, ba, emakumen parte hartzaren inguruko gogo eta ze testu inguruan ematen da, ze baldintza eta zenolako ezberdintasuna daude, ze karpena e, e, egiten dituzte emakume. E, bigarrenak motivazioak ere begiratu ditugu. base arrazoiak daude parte hartzeko, ze parte hartzeko edo ez, edo ez parte hartzeko, eta gero beste ikusi ditugu ere estrategiak. Estrategia personalak, estrategiak instituzionalak, eta zenolako e, gauzak egin dirak emakumeen parte hartzea sustatzeko azkenek urtetan. Eta gero, espimarratu nahi dut metodologia, e, metodologia alde batetik metodologia eh bueno, rollo rollo andias de Sartucorren inguruan badakitez ez dala interesgarrena, baina bueno, alde batetik de azpimarratzea metodologia kuantitatibo erabili ikerketak datu pilo bat eskaintzen ditulako eta hoietako datu asko ke zeuden, eskutuan zeuden eta orduan bos sortu gu, ditugu eta hori pues ekarpena interesgarri iruitzen zaigu eta metodologia kualitatibo alde batetik eh, izaskunek aipatutako elkarrizketak eta gero e, eh, talde txikiak ere egin dira Eta, bueno, bat ezeren ikaspi marratu nahi detela da, ikerketa egiteko emas, emakume askorekin hitz egin dugula, bueno, egia esan bentsuk hitz egin du guztiekin, eta guretzak horregatik zoik emaitza oso interesgarria da. Ez, emakume horiek konpartitutako ilusioak, gogoak, energiak, baina baita ere beldurrak eta keskak jaso ditugu eta saiatu gara lanaren zehar izlatzen.